Nik landuko ditut eragiketak eta problemak. Ze dirudenez gero lehen hezkuntzan aurrek izaten dituzte arazo asko, problemak ulertzeko eta horren oinarrian daude eragiketak. Gehiketa, kehenketa, biderketa eta zatiketa. Eta horrekin batera hiztegia landuko dugu, haiek gero problemak egin behar dituztenean, hiztegi hori identifikatu eta ulertu ahal izateko. Eta beti hizterien bidez, hobeto ulertzeko eta era motibagarri batean, baita manipulatibo batean, gauzak egiteko. Eta lehenengo egingo dugu gehiketa, kutxa honen bidez, eta hemen daukagu gure laguna Peru eta Miren. Eta Peru eta Mirenek erabaki dute egingo dutela merendola bat. Eta Peruk ekarri ditu, 1, 2, 3, 4, 5 txutxe. Eta erabaki dute, batera, egingo dutela merendola. Orduan, 5, ipintzen ditu Peruk eta Mirenek 1, 2, 3, 4 txutxe ipintzen ditu. Orduan, 5 gehi, 4, berdin eta hemendik atera behar ditugu ea guztira zenbat dauden jakiteko. Zulo txikitsua da, umeek asko hobeto egiten dute bizkorra goni baino. Eta guztiak aterata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9 daukate guztira. Orduan, hasi dira hor merendolan, baina gero erabaki dute banatuko dituztela txutxeak. Orduan horretarako banatzeko gure zatiketa makina behar dugu. Eta zenbaten artean banatuko dituzte, 3 artean. Hemen daukagu, Peru hemen daukagu. Miren eta gero etorri da Aitortxu. Aitortxuk ez du ezer ekarri, horregatik Peru ez dago oso konforme, katxiz. Baina, bebai, erabiliko dugu banatzeko. 3 artean banatuko ditugu txutxeak. Orduan, banatzen dugu, hau umeek oso ondo egiten dute. Eta ja, banatu dugu. Ea zenbat dauka bakoitza. Eta begira, 1, 2, 3. 3 ditu Peruk. Eta zenbat ditu Mirenek. Beste 3. Eta Aitorrek beste 3. Egin dugu zatiketa. Eta gero, kehenketa egiteko, imaginatu, datorrela gure laguna Argitxo, denok ezagutzen dugu Argitxo, gure laguna. Eta Argitxo badoa pospozik mendira. Eta mendiak askaltzeko sartu ditu bere poltsikoan 4 gaieta. Sartu 2, 3 eta 4. Baina poltsiko horretan badago zulotxo bat. Eta zulo horretatik galtzen ditu 1, 2, 3 gaieta galdu ditu. Eta justo azkenengo momentuan konturatu da eta itxi duk poltsikoa eta zer geratu zaio? Gaieta bat besterik ez. Ze besteak galdu ditu zulotik. Orduan, kendu dira poltsikotik. Eta bukatzeko apur bat, biderketa egingo dugu. Eta erabiliko dugu makina bera. Baina, banatzeko hauek kenduko ditugu. Ze orain ja ez dugu banatu behar. Baizik eta jakin behar dugu ea zenbat aldiz errepikatzen dira gauzak. Eta hemen daukagu itxasontzi bat. Eta itxasontzi horretan 3 marinel besterik ez dira jabitzen. Ze txalupa hau da oso txikitxoa eta 3 marinel besterik ez dira sartzen. Orduan, txalupa 2 bidaia egingo ditu. Zeharkatzeko itxasoa, adibidez.
orduan, bi bidaia. Orduan, zenbat aldiz, joango da, bi aldiz. Aldi batean, 3 marinel, eta bigarren bidaia, beste 3 marinel. Bi aldiz, joaten da, itsasontzia, txalupa. Orduan guztira, zenbat marinel joan dira itsasoaren beste aldera? 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. 6 marinelek lortu dute beste aldera joaten. Ze bi bidaia, bi aldiz joan da txalupa. Eta bidaia bakoitzean 3 marinel ez ziren saltzen. Eta hau da dana, espero du gustatzea eta agur bero bat.